San Joan apostolaren lehenengo epistolaren hasiera. Senide maiteok, hasieratik zena, guk entzun duguna eta gure begiz ikusi duguna, guk begiratu genuena eta geure eskuek ukitu zutena. Hau da, biziaren hitza, aitortzen dizuegu eta hotz egiten, bizia gertu egin baitzen eta guk ikusi dugu bizi hori. Aitagan zegoen eta guri azaldu zitzaigun. Guk ikusi eta entzun dugun hori da hotxegiten dizueguna. Guk aitarekin eta haren seme Jesukristorekin dugun elkartasunean gurekin bat eginik bizi zaitezten. Gure poza betea izan dadin idazten dizuegu hau. Jaunak esana. Hallelujah.
Astearen lehenengo egunean, Maria Magdalena naizterka batean Simon Pedroren gana eta Jesusek maite zuen beste ikaslearen gana joan eta honela esan zien. Ilobitik eraman dute gure jauna eta ez dakigu non jarri duten. Atera ziren Pedro eta beste ikaslea eta Ilobera abiatu ziren. Biak batera zihoa zen naizterka, baina beste ikaslearek Pedro baino bizkorrago ibilita aurre hartu zion eta lehenago iritsi zen Ilobira. Begiratu zuen eta lurrean oihalak ikusi zituen, baina ez zen sartu. Iritsi zen atzetik Pedro ere, sartu zen Ilobian eta ikusi zituen oihalak lurrean. Buru gainean eukitako zapia ordea, ez zegoen oialekin batera, alde batean bildua baizik. Orduan, sartu zen Ilobian lehendabizi iritsitako ikasle hura ere, ikusi zuen eta sinistu, jaunak esana. Gaurkoan, Joakin desperitzen ari geran honetan, Elizak San Juan Evangeliariaren eguna ospatzen du. Evangeliotan entzun dugun bezala, berak kontatzen dugu bere esperientzia, bere bizipena, nola izatu zen bere fede ibilbidea, eta berarentzako zein izatu zen momenturik erabaki horrena. Jesusen heriotzaren ondoren, bere Ilobira joan hirugarren egunean, Pedrokin batera, bik oso gikontatzen digu San Juanek leisterka joan zirela, berak aurre hartu zion, gazteagoa zelako, eta nonbait bizkorragoa ere, eta esperatuzun, bera Pedro aiatu arte, bik sartu ziren, eta orduntxe sinistu zuen. Jesus biztu zela, han oialak ikusi zituelako, eta hoxe izan duzen berarentzako momentu erabaki horra. Esan genezake, hiru urte eman zituen Jesusekin, gauza asko entzun zituen, gauza asko ikusi zituen, baino momenturik erabaki horrena uraxe izan duzan. Ilobian sartu eta oialak ikusi zituenekoa, orduntxe sinistu behizuen misteriorik handiena. Jesus hilen artetik piztu zela eta bizirik zegoela. Heriotza garaitu egin zuela Jesusek. Eta errealitate horrek, gertakizun historiko horrek, nolabait esateko gure fedea oinarritzen du eta itxaropena eman nahi digu. Jesus heriotzaren gainetikan dagoela. Aste honetan gainera, Joakin desperitzen ari geran aste honetan, eguberri 8 horrena ari gera ospatzen. Jesusen jaiotza 8 egunez egun berbera balitz bezala. Egia da guretzako kristauntzako urte liturgikoan festarik importantena piztuera dela, baina bigarren importantena dudik gabe Jesusen jaiotza. Eta Jesus bere jaiotzan agertzen zaigu hau txiki jaio berri bat. Ez diguna ikararik edo bildurrik eman nahi, baizik eta gure maitasuna biziagotu nahi duena, gure bihotza ukitu nahi diguna maitasunez, txiki-txiki agertuz, estalpe batean, abere artean, hau jaio berri bat, hori da gure jangoikoa. Horregatik, esaten dugu eta hala da jangoikoak juzkatzen gaituena,
gure heriotzako momentuan gutako bakoitza epailea dela, baino ez mundu ontako mentalidadea dauken epaile bat, baizik eta errukiz eta maitasunez betea dagoen epaile bat. Horregatik, ez zaigu agertzen halako toga batekin, halako arropa berezi liluragarri batekin, halako arma izugarri batzuekin, edo ejertzito batek inguratzen duela. Agertzen zaigu, hau txiki jaio berri bat, ez gaituelako ikaratu nahi, bildurtu nahi, baizik eta bere maitasuna eta bere gertutasuna erakutsi nahi dizkigulako. Horregatik, gaurkoan, Joakin despeditzen ari geran honetan, hori izan behar da gure itxaropenik nagusiena. Jangoikoak maite gaituela. Jangoikoak maite duela Joakin. Eta hemen bere jaioterrian, hemen bataiatua izan duzen, erizen, hementxe ere ari gera azken orazioak Jangoikoari zuzentzen. Konfiantza sakon horrekin. Berak ikusi dituela Joakinek bere bizin egindako lan guztiak, bere fedea, bere ingurukoen alde egindako gauza guztiak, eta bihotzean gordetzen dituela Jesusek hoiek denak. Eta gaurkoan eskatzen diogu, Goiko zeru hartan gure senidea har dezala, berak handik gure alde egin dezan. Eskaintzen dizugu opari hau, eta ustez eskatzen
zure semea salbatzaile aitortu duenak, epaile errukitsu aurki dezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zuko, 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 eta zuko
Francisco gure atzerekin, eta nizi zonko zekin, ja. Boa, lezan jauna, mundu netatik, zure gana eraman duzu, Joakim, zure zerbitzaria. Eriozidan, zure zenearekin bat egin dena, iztu eran ere, erarekin bat izan da egin. Boa, lezan jauna, biztiko itxaropeneak bat duen gure eskrideak, eta hildako guztiak ere. Ahal izan zuzen dut erpegia erinakita. Erruk izakizki guarren, un guztio betiko bizitza iritsi dezago. Angoi guarera da Maria Lujina Batxorekin, Arenzena Jose Santorekin, Apostu Santorekin, Juan Santorak Santorekin, eta gizaldu guztietan, zure adizkide izan diren Santorekin, haiekin batean gure ez dezago. Jesu Kristo, zure ezberaren bitartez. Honen ditartez, honekin eta honenga, zuria eta jangoikoan guztirun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi. Txiari jarraituz, bildur gabe esatezagun. Gurean da, zerretan, zerana, sandu izan deizure izena, erorbe izure reinua. Thank you.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zerate guztioi familiari une xamina hauetan laguntzera Joakin gure senideari azken agurra egitera eta jangoikoari anien animaren aldea rekurtzera. Ohitura den bezala, bederatzi urenari hasiera emango diogu larun batean meza badago hamaiketan, urte berri eguna delako, eta gero igandean, gero errege egunean ebai, beti hamaiketan okerri bezkoa da. Eta orain, bukatu aurretik, azken errespontsoa errezatuko dugu Joakin gure senidearen alde. Jainko jauna, zure semean bere gorputz, santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu Joakin gure anaia, janari honen bidez, Kristoren betiereko maira, iritsi dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, dedika zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean.